plana ingen unian honea etortzeko eta pentsatu genuen bilon artean zerbait itia politia izango zala, eta gaur alkartu geanean Joseba Komodo ikuste zen erraustegiak karriko lukena edo irudikatzen mundu kutsatu eta toksiko hori nola baita ere. Eta nik esan dio, ni hortan pixkat erren ikusten itzala eta asko zerrexo itetela lore eta naturako mundu alai eta ideal edo ez dakit edo, natuala eta bizitzaz beteriko mundu hori asko zerrexagoa zaitela irudikatzia. Orduan pixkatin deuna da, transizio irudikatu nola baita ere. Eskerrik asko. Badakit, ekitaldi guzti hau dela erabakitzeko eskubideren alde, galdeketaren alde, eta uste dut Azpita bion erantzuna nahiko garbi gelditu dela. Bi mundu, ideala eta gure ustez txarraren arteko transizio horretan, nik azpimarratu nahi nuen, onera iristeko kate luze bat egin behar dela. Ez dela bakarrikan inzineradora bat zerotikan sortzen. Baizik eta gizarte osoak sortu behar duen zabor kate bat behar duela errauskailuari jaten emateko. Eta hori irudikatzen saiatu gara, besterik ez. Lur, azken finean, nire iritziz Euskaldunok daukagun lehenengo hitza izango litzakena, ur jaten deguna, urra. Ura, hau da, ahotik sartzen dugun guztia da ur, guretzako. Eta zeinek ematen du, lur, ez da. Eta gure lur guztia guk ereiki dugu, ez da. Ez da hemen autokatu dala, ez da. Hemen indigaztaina hau edo platanu hoi ez daude berez. Baizik, denak guk jarria da. Euskal Herria denak guk egindakoa da. Guk diseinatu dugu, guk sortu dugu, horretik hagen kulturala da. Gure kulturako gauza importantena da gure lurra. Eta lurri gabe ez genuke kulturarik. Badakigu kultura zer dan, kultura da kultibare, ez da? Lurra landuko ez bagenduke, oain dela milaka urte Euskaldun batzuk lurra lantzen hasi espalia, gaur ez genuke ez hizkuntzarik, ez ezer, ez paperik, ez mikrorik, ez ezer. Tximu batzuk izango gineke oain dikan. Orduan, gure kultura mantendu nahi bali madegu, gure lurra mantendu behar dugu, eta gure lur horrek ematen digu, ez da? Ematen eskigu gure urak eta gure urrak. Beste toki batian beste gauza batzuk ematen ditu, eta beste nola batean deitzele, ez da? Beste kultura batzuk daude. Eta bukatzeko, amontzeko mundua, ez da? Gurasosi onben, edo ez dakit nola esan, onben iteko, ama izatia seguruna da mundu ontako gauza garrantzitsuna, ez da? Landariei galdetu besteik ez da, baina ama ondu ite dugu, ez da? Amondu iten dugu, eta amontzeko eskubidea badago. Eta amontzeko mundua bier da, aurrak ekartzeko, eta aurroiek ere aurrak ekarri ditzaten gu amontzeko. Eta lurra erre beharrian, lurra landu eta ondu egin biharko genuke. Hoxe. Ai errauskailu malapartatu eta jende bihurria eta jende inurria kezkagarri zait ondorioa eta batik bat iturria. Ispilu hortan ikusten baitut gure bizi bihurria. Askotan gertu egonik gauzen urrea eta urria. Balio beza birpentsatzeko gure beharren neurria.
nahiko herri oso bat, ferraiaz eta zimenduz, poltsiko batzuk beteaz eta kea zerura zuzenduz. Gogoratzen naiz gure amonen baserri hartako munduz, lurra, persona eta kabalak denak elkarren sostenguz. Ez dut hasi nahi idealizatuz, beti lehengoa omenduz, baina aldatu aldagaitezen, ondo dagona mantendu. Zoritxarrean politika da, lar askoko baratzea, Euskal Herriak hainbeste aje, zaila da borrokatzea. Hemen hain kirol maitatua da urkoa desgastatzea, komeniko da partidutzarren inertzitik askatzea, eta alba da bideak eta ideak birziklatzea. Bere baitan zikina denak, ez du zikinkeria besterik zabaltzen bazter guztietan. Ondo begiratuz gero, dirudunak ez du errurik, jendeak uste badu, diru asko duelako zoriontsu dela bera. Dirudunak ez daki zergatik behar duen zoriontsu izan, bere egitekoan non nahi eta beti, ahalik eta dirurik gehiena egitea izan eta. Diruduna ez dabil jostaketan, ez dabil kontu horiekin kantuan, ez da zorionaz, maitasunaz, bakeaz, osasunaz eta horrelako uskeriez arduratzen. Baduelako premiatsuagorik, arras gehiago arduratu beharra diruaz, zorionaz baino. Nola iritsi albestela horrelako dirutzen dirudun izatera. Dirudun diru gozearen ezaugarri nagusia da, diru gutxirekin zoriontsu izan baino nahiago askoz, zoritxarreko izan, baina diru askorekin. Eta ez da hori dirudunen ametsa bakarrik, baita diru gabe askotxorena ere. Orain arteko dirudunek diruaz gain bizia ere estimatzen zuten, ez ala gaurkoek. Hauek, dirutzen gain diruketak pilatu beharrak eroturik dauzka, seko eroturik. Uste alduzu bestela eurek ere bizitzeko ezinbestekoak dituzten eguratsa, ura eta janari edariak pozoituko zituztela? Hori gutxi balitz, inongo kupidarik engabe mundu osoa leher dezaketen bomboi atomikoez euren oinpeko lurra bera ere estaliz. Beren bizitzak horrela maite badituzte, zer ez dut egingo eta zer ez dira egiten ari besteen bizitzekin. Beraz, kontu handiz ibili behar dugu dirudun diru goseokin. Eta geuron diru gosearekin, jakina, diru gabeon diru goseak ematen baiti indarra diruduni. Bai, dirudunok suizidak dira, eta ez nola nahikoak gero. Baietz, hala dela, hauek dirurik gabe baino, eta dirurik sekulako dirutzarik gabe bizi baino nahiago baitute hiltzea, dirudun hiltzeko da.